Vale. Ja, hasi dira, ez? Ezkenik ez dut ikusten irudirik, Ez, irudirik ez dut ikusten, Pantalla beltzean daukat, Vale. Vale.
Bale, orain ja ikusten dut, Bale. Jaun Andreok, kaixo, gabon, ongi etorri berriz ere, Gasteiztik San Prudentzio bezperako azken minutetan sartuak gara, gauerdirako oraintxe 24 minutu besterik ez dira gelditzen, eta gaueko 9:00 10:00 zuzenean erretreta saioa eskaini dizuegun bezalaxe orain, besta aurreko danbor soinuak ari gara entzuten, kasu honetan, Ametsa eta Okerrak elkarten eskutik. San Prudentzio martxa da oraintxe eskaintzen ari zaizkiguna. Ametsa elkartea da hain justu ere horretan ari dena. Eta aurten gainera esango dugu sekula baino gogotsuago ari direla izan ere, aurrez aipatu dizuegu eta hortxe ikusten duzue, horko bandera horretan, 50. urte hurreuna du aurten hemen Gasteizen danborradak, 1975 urtean hasi ziren hemen Ametsa elkartearen eskutik lehen danborrotsak entzuten, eta orduz geroztik elkarte desberdinak batu dira ekimen honetan, eta gaurkoz San Prudentzio bezperako gai hau eta San Prudentzio eguna bera ezin ulerlitezke danborradari gabe. Hementxe esaten genuen moduan, Ametsa elkartea, Isidro Urtzelai buru duela, San Prudentzio martxa eskaintzen.
Hortxe amaitu dute, euren doinu hori, oraintxe gauerdirako 27 minutu gelditzen diren honetan, horrik osten ditugu berriketan, bi elkartetako kideak, gogoratu Ametza eta Okerrak direla lehendabiziko atal honetan euren lana egiten ari direnak, ohiturari jarraiki, ikusi mendizaleak orain Okerraken eskutik. Ikusi mendizaleak, euskaldunak gara, Euskal Herrikoak. Hortxe hitz hartuta. Arturo Laserna danbor nagusi. Upelen buru berriz. Fernando González de Garibay. Eta musika jartzen berriz. Villanueva del Ruido. Bibieskako taldea. Eta hau Ametza elkartearen ereserkia. Hauxe, entzun berri dugun hau, Ametza elkartearen ereserkia,
aurten 50 urte hurrena duen danborra da honen hasiera horretako zalantza izpiri gabe hor ikusi ditugu Isidro Mari Urtzelai, danbor nagusia, eta Santiago Fernandez upelen burua ere, bihotzatarrak Manjarrearen eskutik doinu hori jotzen. Dau Praskuarena, okerraken eskutik. Hauxe bada, okerraken eskutik entzun dugun azken doinua, Praskuarena, hain justu ere, Gauberdirako oraintxe 14 minutu besterik ez dira geratzen eta begira ezazue nola dagoen provintzia plaza hau. Festagoz ez dago hemen dendea Jaun Andreok San Prudentzio bezperako azken minutuak irobek, eta hau Debako martxa Sorozabal Maisu Ondiarena ametzaken eskutik.
Debako martxa zoragarria oraintxe. Ametza elkarteak eskaini diguna Pablo Sorozabalek sorturiko doinu ederra. Eta orain txandakako urrenkerari segiz, okerraken unea izango da. Ea zenolako doinu eskaintzen diguten. Arturo Lasernak eta Fernando González de Garibaik zuzendutako elkartekideek. Gau ibilera, jaun Andreok. Gau ibileran dabiltzan okerrak eta ametzakekook, kasu honetan okerraken eskutik eskaini digute, gau ibilera. Hauek dira San Prudentzio bezperako azken minutuak, jaun Andreok, oraintxe 8 eskas besterik ez dira gelditzen gauerdirako. Ametza orain, ingurutxoa jotzen.
Ingurutxoa oraintxe Ametza elkarteak, Isidro Mari Urtzelaik eta Santiago Fernandezek zuzentzen duten elkarteak, bihotzatarrak, Gasteizko fanfarreak lagunduta eskaini diguten doinua, eta orain, okarrik ezean, gauerdirako 5 minutu eskas falta direla, bi elkarteek batera, euren holtza gaineko saioari amaiera emateko, San Prudentzio erretreta eskainiko digute. Ea ala den, hor ikusten ditugu bi elkartetako zuzendariak, alaxe da. Honelaxe, Jaun Andreok, honelaxe eman diote amaiera, Ametza eta Okerrak elkarteetako kideek, holtza gain honetako San Prudentzio aurreko euren saioari. Hor ikusten ditugu, bi elkarteetako arduradunak, elkar agurtuz, besarkatuz, baita danborjole eta upeljoleak ere, irrifarra ahotan dutela, une bereziak dira zalantza izpirigabe hauesek, eta lehen esaten genizuena, beti dira berezi, baina aurten 50. urteurrena dela eta, danborra da honen 50. urteurrena dela eta are bereziagoa. Urteak joan eta urteak etorri, indarra hartuz joan da, danborra da ekitaldia, eta lehen aipatzen genuen moduan, ez dago ez, aurten eta aurreko urteetan ere, eta ez da ondorengoetan ere San Prudentzio eguna eta aurreko bezperako ekitaldiak ere danborradarik gabe ulertzerik. Bai, Jaun Andreok, hauesek bezperako azken danborrotxak, guk orain iragarki tarte txiki bat egin behar diegu, eta bere alaxe berriz ere zuzenean izango gaituzue hemendik Gasteiztik. Orain arte beraz.
Jaun Andreo, kaixo berriz ere, gaueko 12 eta minutu bat diren honetan San Prudentzio eguna 2025 aprilaren 28 oraintxe hasi da, eta ikusten duzue Oltza gain horretan, Ametza eta Okerrak elkarteetako kideak erretiratzearekin batera, gainerako elkartekideak oraintxe nola ari diren Oltza gain horretara igotzen, hemendik aurrerako minutuetan 25 elkarteetako kideon txanda izango baita, danbor eta upelotxak hemendik aurrera 25 elkarteon eskutik ikusi eta entzun ahal izango ditugu, hortxe ikusten ditugu banderadunak, kantinerak ere bai, eta pixkanaka elkarteetako ordezkari desberdinak ona igoko dira, guztiak ere Leire, Betolaza, Montoia, danbor nagusia, 2022 geroztik danbor nagusi den emakumearen agindutara. Berarekin batera Angel Mari García Briñas Gotzon ez izenaz ezaguna dena, ere hortxe izango da, eta upelen buru den Luis Angel Justo Azkuek Koldo ere bai. Orotara 80 bat danbor jole, 70 bat upel jole, eta musika jotzen ari direnak berriz fanfarre desberdinetako ordezkariak dira. Xavier Moraza buru dutela, hor ikusi dugu, hemen berriz ere Maioreten buru, Elisabete Ogaiar Sandoval, kantineren buru berriz oraintxe ikusiko ditugu, eta esaten genuena, gaur hemen Gasteizko danborra da osatzen duten 25 elkarteetako ordezkariak izango ditugu, pixkanaka guztiak ere orain ari dira igotzen, alfabetoaren ordenari jarraiki, Alaia, Aldapa, Amairu bat, Arabarrak azkenean, Burduntzi, Gustintzuri, Kasino Artista, Zeledon, Danok bat, Gardelenea, Gasteiz gain, Gazte Bizkor, Gasteizko 21 bat, Gure Kabia, Kakiturri, Kikilizalda, Kukubarre, Landatxo, Losalaba, Mendiolakoak, Zutajai, Txoritoki eta Zaldiarain eta Zapardi dira. Hemen ikusten ditugun hauek, 25 elkarte horietako ordezkariak, pixkanaka, Oltza gain honetara igotzen joango zaizkigunak. San Prudentzio eguna, Jaun Andreok, hasi zaigu 2025 honetako San Prudentzio eguna, historia luzea duen festa eguna hemen Araban eta baita noski bertako hiriburuan Gasteizen ere, eta ez da ez ospakizun hau atzo goizekoa. Lehen datuek diotenez, Arabak 1654 urtean izendatu zuen San Prudentzio herrialdeko patroi, naiz eta Gasteiz hiriakia 2 mende lehenago, 1483an jada gurtu eta ospatzen zuen. Nola nahi ere, Arabako batzar nagusiek San Prudentzioren patroitza 1688an onartu zuten ofizialki. Genioen moduan ez dira ez atzo goizeko kontuak. Ikusten duzue jende hemen nola dagoen adi-adi. Ester batean ekingo diote 25 elkartetako kidek beren danborreta upelak astintzeari. Leire Betolaza buru dutela. Guztiak ere San Prudentzio egunaren ospakizunaren jiran. Prudentzio santua da ardatz, eta beroni buruzko idazkiok diotenez, 6. mendean jaio zen Gasteiztik oso gertu dagoen Armentia herrian. Hain justu ere gaur santuaren jauregia deitzen dioten eta Mendibe izeneko mendixkan kokaturi dagoen etxean.
Prudentzio, Pader edo Eremita izan zen, San Saturiorekin batera Duero ibaiaren ertzean, Soria ondoan dagoen Peñalbako bazuluan, kondairak dioenez, hemen ikusten ditugu, Leire Betolaza, Maria Gracia Briñas, azken antolaketetan, gogora ezagun, Leire Betolaza, 2022 geroztik dela, danbor nagusi, orduan hartu zion, Jose Mari Bastida Txapi, ez izenaz ezagutzen denari, erreleboa, laugarren urtea du beraz, aurten, langintza honetan, Leire Betolazak, San Prudentzio egunaren inguruko ekitaldietan danborra da, lehen esaten genuen, funtsezko osagai bilakatua dela, 50 urteko ibilbidea ez da ez txantxetako alajaina, erabat erroturik dago, eta horren lekuko, oraintxe ikusten ari garen irudiok, Leire Betolaza, ezker eskuin begiratuz, azari da esaten, ea ba, lehen da biziko doinua, erretreta. Erretreta hasteko eskaini diguten doinua aurten mende hurrena bete duen doinua hemen provintzia plaza honetan. Horrekintxe hasi dute euren ekitaldia, 25 elkarteotako ordezkariek. Adi Leire Betolazaren txistu hotxari, zein doinu eskaintzen diguten orain jarraian. Arabako marka.
Arabako martxa, Luis Aranburuk moldatutako doinua da oraintxe entzun berri dugun hau, gaueko 12 eta 12 minutu pasetxo ditugu. San Prudentzio egunaren hasierako doinuak dira hauek jaun Andreok, 2025 San Prudentzio eguna hasi besterik ez da egin, eta nola hasi ere gau giro bikaina dugu hemen Gasteizen, eta eguraldiari dagokionez bikaina baldin bada, zer esango dizuegu bada festa giroari dagokionez. Ikusten duzue, provintzia plaza hau jendez bete-beteri nola dagoen, holtza gain horretan dauden kide guztiak ere irrifarra ahotan dutela, une garrantzitsua da zalantzari gabe hause, hemen bildutako guztientzat, adi, leire botalaza. Jarentxe, Raimundo Sarrigiren, diana hemen Gasteizko danborra da bezala ezagutzen den doinua jotzen. Txalo artean azken doinu hau, Gasteiztar eta Arabarrak zoratzen hemen provintzia plaza honetan, eta adi, orain okerrik ezean entzungo dugun doinua oso berezia izango delako. Aipatu dizuegu, behin baino gehiagotan aurten 50. urte hurrena duela danborrada honek hemen San Prudentzio egunaren jiran, eta urte hurren hori dela eta orain arteko danbor nagusi izan denak, Leire Betolazaren aurretik danbor nagusi izan den Josemari Bastida Txapik, doinua egin du espreski urte horren hau dela eta. Gasteizko danborra da 50 urte du izena, eta San Prudentzio eguneko 8koaren doinua du oinarri. Oso ezaguna da, Araban 8ko hau, eta horixe da entzuten ari garena.
Hauxe jaun Andreok, aurten danborradaren 50. urte hurrena dela eta espreski Jose Mari Bastida Txapik sorturiko doinua Gasteizko danborrada 50 urte du izenburu eta lehen da biziko aldiz entzun dugu. Ez dakit hemendik aurrera euren repertorioan sartzeko asmorik izango ote duten, baina hauxe da aurten estrenekoz entzun dugun doinua. Eta orain, une berezi bat biziko dugu, urtero omenaldi bat eskaintzen zaio, danborradarekin lotura zuzena eta ekarpen esanguratsua egindako norbaiti, eta aurten Jose Ramon Rodríguez Fernández hartza ez izenez ezaguna dena omenduko dute, horixe da asmoa behintzat. Hortxe txaloak ari dira eskaintzen, pentsatzekoa da, hartzari ari zaizkiola eskaintzen, hementxe ari dira banderadunak bidea zabaltzen, eta une batetik bestera horra azalduko zaigu Jose Ramon Rodríguez Fernández, hementxe da, hori da, aurten omenaldia jasoko duen gizona. Ibilbide luze, zabal, oparo eta aberatsa duen gizona, hemen Gasteizko San Prudentzioren inguruko ospakizunetan, Arabarrak elkarteko kidea, urte askoan presidente izana, antolaketa lanetan buru belarri murgildu den gizona, bai helduen danborradan, bai aurren danborradan ere, eta hortxe da, unkituta, herriari, ikurrori, eskainiz, besarkadak, Ángel María García Briñas, Leire Betolaza, Luis Ángel Justo Azkue Koldo, eta baita elkarte desberdinetako kiden aldetik ere, bertxe duzue, unkituta gizona, Jose Ramon Rodríguez Fernández, hartza, gizona handia, bai gorputzez, bai gizatasunez ere, hortxe dago unkituta, nola ez, sekulako lanak egina da, ekarpen ikaragarria egin dio Gasteizko San Prudentzio jaiaren inguruko antolaketari, eta ongi baino hobeto merezitako omenaldia oraintxe jaso berri duen hau. Hortxe da berriz ere bere kideen artean sartzera, ben omenaldia jasota, eta Leire Betolazaren txistu hotxak ari gara entzuten, horrek esan nahi du, bere alaxe, urrengo doinuari helduko diotela. Ea bat zein den, une batetik bestera jakingo dugu, azken prestaketetan dira kide guztiak, hemen berriz ere Leire Betolaza, azken aginduak emanaz, baltsa esan du, alaxe da, Gasteiz baltsa.
Koldo Aristondoren Gasteiz balsa da oraintxe entzun duguna, eta ikusi duzue bat bi hiruko horrekin nola kide bat baino gehiago dantzan ere aritu diren. Oraintxe gaueko 12:26 minutu dira, 8 graduko ozberoa dugu hemen Gasteizen, eta zeruan izarrak besterik ez dira ikusten, zeru garbia dugu. Arabako hiriburuan, San Prudentzio egunaren lehen minutuak dira hauexek, danbor eta upelotxak dira nagusi. Egitarauari dagokionez, gaur aprilaren 28an, goizeko 9:00, hementxe provintzia plaza honetan, San Prudentzio 8koa izango da protagonista, Adi Leire Betolaza, hurrengo doinurako. Egunaren martxa. Txuntxun egunaren martxa, Jose Mari Bastida Txapik idatziriko doinua,
Oraintxe entzun berri dugun hau, gaueko 12 eta 31 minutu ditugu. Jaun Andreok, 2025ko San Prudentzia egunaren lehendabiziko minutuak ditugu. Eta Koldo Luis Angel Justo Azkue Upelen buruari zuzendutako oiuak entzun ditugu. Eta oiuak oiu eta kontua kontu. Hementxe dugu Leire Betolaza txisto jotzen. Urrengo doinurako prest daitezen esanaz. Ingurutxoa. Ingurutxoa Jaun Andreok, oraintxe entzun berri dugun doinua, jendea txalotu zari den doinu hori, oraintxe goizeko ordu baterako 24 minutu gelitzen zaizkigu, lehendabiziko ordu erdia bete zaio beraz San Prudentzio egun honi, eta esaten genizuen goizeko 9:00 provintzia plaza honetan bertan San Prudentzio 8koa izango da, egitarauari jarraituz, 12:00 Biznietos de Celedón, danborra da,
beranduxeago, ordu bata eta laurdenean, Artiun museoan, harrera ofiziala eta Arabako domina Luis Lezama Barainan hori ematea egingo da. Arratsaldeko 5:30 aurrera aur danborra da. Eta adi, hause entzuten ari garen hau, Tolosan inauteriak da eta. Tolosan inauteriak oraintxe entzun berri dugun doinua San Prudentzio. Egunaren hasierako doinuak dira hauek, jaun Andreok. San Prudentzio dute ardatz gaurko ekitaldi guztiek. Santu garrantzitsua zalantzari gabe Araban eta baita hemen noski bertako hiriburuan Gasteizen ere hainbat ekintza ospetsu egina da santua, besteren artean Prudentziok Osma hiriarekin gatazka larri bati konponbide baketsua eman omen zion eta bere esku hartzaren oroigarri bakearen aingerua titulua eskuratu zuen. Horrexegatik irudikatuko dute handik aurrera eskutan erremu bakegilea duela Carmelo Ibarzabal, jaun Andreok.
Primitibo Onraitaren Carmelo Ibarzabal doinua oraintxe entzun duguna, lehen San Prudentziari buruzko gertaerak hasi gatzaizkizu esaten, eta horri jarraipen emanaz esango dizuegu, kondairak dioenez Prudentzio hiltzenean bere gorpua hilkutxan zela, mando baten gainean jarri zuten, eta berau libre utzi, bere kabuz zein bide hartu erabaki zezan horrela, beraz, mandoak ibiltzeari ekin omen zion Logroñoko Laturtze mendiko Kobazulora iristeraino. Bertan izan zen lurperatua, eta leku horretantxe padergune bat eraiki zen. Aurrera doa gaurko ospakizun hau, Carmelo Ibarzabal entzun dugu, eta Alavesen ereserkia. Deportibo Alavesen doinua oraintxe ereserki entzun duguna. 17. postuan da, sailkapenean Alaves, 34 punturekin. Eta hemen noski Gasteizen eta Araban oso maitea eta kutxuna den taldea da, zalantzarik gabe. Eta hortik hemen danborradan beronen ereserkia txertatzearena. Aurrera doa Jaun Andreok, gaurko gau hau oraintxe goizeko ordu baterako 14 minutu eskas gelitzen dira, eta ea Leire Betolazaren txistu 8 horien ostean zein doinu entzungo dugun. Berriz ere San Prudentzio erretreta.
Oraintxe entzun duzue, hemen Probintzia plaza honetan orain 100 urte lehendabiziko zentzun zen doinua, San Prudentzio erretreta, eta itxura guztien arabera honekin emango diete amaiera euren oholtza gain honetako saioari. Hemen bildutako 25 elkarteetako ordezkariek Koldo Gera dadila oihukatzen ari dira. Angel Justo Azkue, upelen burua da, eta itxuraz bere lanea segitzeko nahia daukate gaur hemen bildutakoek. Aurten 50. urte hurrena duen danborra da, ospakizun berezia zalantza izpirik aurtengoa. Aurten berrikuntza moduan gainera arratsaldeko 7:00 hasi dira, hiriguneko kaleak zeharkatzen hementxe da. Justo Azkue, Koldo, Leire Betolazaren alboan, unkituta dago gizona bai. Eta hortxe ari zaizkio elkarte desberdinetako kideak, sarkadak, musuak eta danbor eta upelotxak eskaintzen. Urren berezia zalantza dizpirik gabe Koldorentzat ere. Eta genioena, aurten 50. urte hurren hau dela eta den aipatu dizuegun Gasteizko danborra da 50 urte txapik egindako doinu horrez gainera, berrikuntza moduan arratsaldean 7:00 aurrera hiriko kale nagusiak zeharkatzen aritu dira. Orain artean gauez bakarrik ibiltzen ziren, eta aurten arratsaldeko hori ere txertatu dute. Hemendik aurrerakoak ere noski handiak izango dira datozen ordurtako ibilerak. Eta hemen ikusten ari garen gizon honentzat, Luis Angel Justo Azkue Koldorentzat ere bereziak izango dira. Zalantzarik gabe unkituta esaten genuena, nahikoa dela esanaz, eta atera daitezela hemen oholtza gain honetatik. Oraintxe, jaun Andreok, berriz ere Koldo Gera dadila esanaz etengabe ari dira. Irudi ederra oraintxe gure errealizadorea Martin eskaintzen ari zaigun hau, Probintzia plaza jendez beteta, oholtza gain hori bezalaxe, eta ikusten duzue Arabako Diputazioko eraikin nagusi hori galaz jantzirik. Egun berezitan berezia baita hemen Araban eta Gasteizen. San Prudentzio egun hau apirilaren 28. hau. Une batetik bestera, oholtza gainekoak amaituta, oholtzatik ateratzen hasiko dira, hortxe ikusten ditugu. Eta honekin xe, jaun Andreok, irudi honekin xe, geuk ere, aurtengo emankizun honi amaiera eman behar diogu. Gaueko 9:00 10 bitartean erretreta eskaini dizuegu, 11:30 aurrera danborra da saioak ere eskaini dizkizuegu, hau hasi besterik ez da egin, gure aldetik, jaun Andreok, amaiera esan bezala emango diogu emankizun honi, baina noski jakintzazue, gaurko eguna, apirilaren 28. hau San Prudentzio egun hau, ekintzaz bete izango dela, geure aldetik, gozatu ederra hartzea opa dizuegu, Arabar eta Gasteiztar guztioi, eta nola ez, gure azken agur honetan, gora San Prudentzio esango dugu. Esker mila, jaun Andreok eskainitako harretagatik, eta izan ongi, aio!